Ondoren hitza emango diot Edurne Otamendiri, lehen esan bezala euskara zerbitzuko burua da bera, eta berak emango dizkigu euskeraz.net atari honetako eduki buruzko zehaztasunak, nahi duzunean. Kaixo eguna. Bueno, nereak aipatu duen moduan, atariak eduki asko ditu, eta eduki horiek antolatzeko edo erabiltzailearentzat informazioa aurkitzea errazteko helburuarekin edukiak hierarkizatu egin ditugu, eta hierarkizatu ditugu xede taldeen arabera. Eta horrela, euskaraz.net webgunearen barruan, azpi webgune batzuk sortu ditugu antolakuntza eta bilaketak errazteko. Momentu honetan, sortu diren azpi webguneak izan dira orokorra, gazteak, gurasoak eta merkatari ostalaria. Pixka bat, xede taldeen arabera eginda sailkapen hau, eta gero sailkapen honetan oinarrituta, atal nagusi batzuk bereiztu dira. Webguneak dituen atal nagusiak, oso labur, alde batetik albisteen atal bat dauka, albisteetan euskararekin lotutako Donostiako albisteak jasotzen dira. Gero beste alde batetik agenda bat ere badaukan, eta agendan jaso nahi dira Donostian elkarte eta erakunde desberdinek euskaraz programatzen dituzten ekimen eta jarduera guztiak. Bilketa hau errazteko, besteak beste, Donostia Kulturaren webguneko agendarekin lotuta dago, webgune hau, euskarazko programazioa jaso ahal izateko. Baina esan bezala, ez da mugatzen agenda administrazioak antolatzen dituen jardueretara edo ekimenetara, baizik eta Donostian beste edozein elkartek edo entitatek antolatzen dituen euskarazko jarduerak ere jasotzen dira. Gero beste atal bat eta euskara zerbitzuaren ikuspegitik garrantzitsua diru laguntzak dira. Euskara zerbitzuak diru laguntza ugari ematen ditu, bai euskara ikasteko, bai euskararen erabilera bultzatzeko, herritarrei alde batetik, elkarteei, euskaltegiei, eta abar, eta atal berezitu bat egin da diru laguntzen edukiekin. Beste ataletako bat euskara ikasi izango litzateke, eta hemen jasotzen da donostiarrek euskara ikasteko eskuragarri dituzten baliabideak. Bai Donostiako udalak eskaintzen dituenak eta baita beste erakunde edo elkarte edo entitate batzuk eskaintzen dituztenak ere. Euskaraz ezi izango litzateke beste atal bat, euskara normalizazioaren ikuspuntutik haurrak, gurasoak, transmisioa garrantzi handia duelako, eta beraz, atal honetan jasoko lirateke haur eta gurasoei zuzendutako ekintzak. Edo euskara zerbitzuak nagusiki antolatzen dituen ekintzak. Beste atal bat euskara erabili izango litzateke, eta hemen donostiarrei euskararen erabilera errazteko eta sustatzeko dauden ekintza eta baliabideen berri ematen zaie. Gero baita ere Donostiako euskarari buruzko hainbat informazio ere jasotzen da. Pixka bat Donostiako hizkera izango litzatekena, alde batetik hizkerari buruzkoa eta baita ere datu soziolinguistikoak eta beste hainbat Donostiako euskararekin lotutako beste hainbat eduki. Eta gero, beste alde batetik arautegia ere jasotzen da. Euskararen normalizazioan arautegia ere garrantzitsua da, arautegi orokor bat badago, udalak ere hainbat arau, plan eta abar onartu ditu eta onartzen ditu, eta hor daude pixka bat nagusienak behintzat jasota. Laburbilduz hori izango litzateke atalez atal webguneak jasotzen duena.